Plazer bat zurekin elkarrizketa hau egitea, Juanjo. Niretzako ere. Lasartearra, ni Bai, bezala. biak. Ez, ni Zumaian jaio nintzen, Bai. baina txikitatik Lasarten ezkondu arte. Hori Ezkontzea joan nintzen partekatzen dugu. Zarautzea eta hori azkenean Bai. erderaz esaten da imprime karakter. Hombre, eta que gu se imprime. lasartearra betiko Marijo, egia da, Hemen egia da. itsasoari begira. Bueno, hasieran esan zidatenean, Jakiundekoak, esan nuen, jo, zuzenbide pribatua, nazioartekoa, zure arloa, eta literatura. Eta esan nuen, jo, begira, ze erronka polita, ez? Kanpotik begiratuta, pff, Zeharo desberdinak bai, ematen du, erabat, zuzenbide erabat. alde batetikan, literatura beste aldetetikan, Baina errealitate eta fikzioan kontra, erabat. ez, baina Baina badute lotura, ez? Zaizu, nik nahi baduzu esango dizut nola ikusten dudan eta jarraitzen dugu, ez? Bai. Nahi duzun bezala. Pixka bat, bueno, ez dut gehiegi pentsatu, baina, bueno, a ber, literatura bizitzatik elikatzen da. Bizitzatik elikatzen da, bereziki memoriatik, eta bizitza ere ikustarazten digu modu konkretu batera, ez? Eta bizitzan, pues, gaude gu, gizakiok, gure emozioak, gure beldurrak, gure ametsak, eta horretaz hitz egiten du literaturak, ez? Batez ere horretaz. Hau da, bueno, bestearen lekuan jartzen da. Baina iruditzen zait, eta zuzendu idazu mesedez, Bai. ze nik zuzenbideaz ez dakit gauza askorik. Zuzenbide pribatuak eta nazioartekoak ere gizakien ongizatea bilatzen duela, ez? Arautu egiten duela, bueno, gizakien eskubideak arautzen ditu, gizakien mugimenduak, ez, holako zerbait da, ez? Hala da, badu analogiak esango nuke, ez? Bai. Gainez, bi diziplina horiek, zuzenbide alde batetik eta literatura. Zuzenbide etimologikoki zuzenbidea camino recto. Bai, zuzenbide bai. Erromatarrak esan zuten. Bai. Justizia lortzeko egin behar duzu zuzena. Zuzenbidea interesgarria da etimologikoki. Bai. Baina egia da arlo pribatua eta nazioartekoa da gizarteen alde egitea, lortzia elkarbizitza, ez? Hori Eta horretako, uste dut, la herramienta de la palabra, ez? Bai, Hizkuntza, hitza. Hitza, ze garrantzitsua du, ez? Niretzako Bai. zuzenbidea ez da bakarrik arlo teknikoa, bai, badu, Badago. baina azkenean da zubi bat bezala. Bai. Lortzeko Bai. arauak konpontzea, gu hitz egiten du orain asko abogazia prebentibari buruz, baina horretako konstruitu behar duzu, eraiki behar duzu errelato, potente bat. Eta hitza da gure herramienta, azkenean Hitza hori da niretzako importantena, Eta ez? hitza sustatzen dugu, ez? Jo, esan duzu hitz bat oso polita, bide batez, elkarbizitza, asko maite dudana. Eta azken urtetako, bueno, niri gehien interesatzen zaidan literaturak horretaz hitz egiten du, ez? Batez ere iraganaz, memoria historikoa asko interesatzen zait, eta nola zer ekarpen egin dezakeen literaturak eta fikzioak, elkarbizitzarako, bakegintzarako, nola ulertu bestea eta nola aitortu besteari egindako kaltea, ez? Eta iruditzen zait, bai, hitzez egiten dira, baina honek badu beste alderdi bat, Juanjo, asko gustatzen zaidana. Egiten dira hitz horiek irakurri. Legediak egiten dituzuenean, gero interpretatu egiten dituzue gu bezala, igual, igual, berdin, berdin. Guk esaten du erderaz kanon hermeneutiko, no? Bai, hori da, Baina bai. azkenean, literatura mundu bezala, cada lector tiene una lectura y una interpretación. Eso es. Epai gainean, edo mahai gainean dakazu un juez o dos jueces o tres jueces, bakoitzak araua berdina izanez, baina bakoitzak bere irudia, Bai. bere irakurketa eta azkenean Bai. bere emaitza, ez? Bere emaitza. Eta horregatik, zer gara guk? Artek, zientzia, letrak,. Zientzia, esaten da gizarte zientzia bat, ez dakit den ala ez, izango da, bai, arte noski literaturarentzako, baina zuzenbidean ere badago obrak maiuskulak oso onak, benetan. Eta letrak, azkenean nik ikasleei beti zenbat aldiz esaten dut, konfidantza lortzeko importantena da transmititu baloriak, niretzako, no sirve de nada conocer de memoria una ley si no le pones el alma a la ley, ¿no? Y a los valores y a lo que representa. Hay que ¿no? transmitirla, ¿no? Bai, hori da. Y en el elemento internacional, con el contexto que estamos viviendo, cuando se habla de romper el orden internacional es que hemos logrado transmitir a través de unas normas unos elementos básicos de convivencia que saltan por los aires, ¿no? Eta, ahí hay un elemento en el que yo no creo en el poder taumatúrgico del Boletín Oficial del Estado, porque tú publiques la mejor ley del mundo, no cambias si la ley no transmite unos valores que calen en la sociedad. Ta hor, igual que la literatura, si mides la literatura con las leyes de la física, el peso y la medida, el libro más grande sería el más importante. Y no funcionan así las cosas, pero euskeraz jarraituko dut. Hemen kontua da, bale, persuasioa importantea da, transmititu behar da arima, baina gero dago hartzailea. Eta zuk nazioarteko eskubide edo zuzenbide pribatua. Jo, nazioartean bakoitzak dugu gure kultura, gure mundu ikuskera, eta horrek harritze gaitu, ez? Literaturakin gertatzen da, daude lan unibertsalak danoi berdin, berdin edo eragiten gaituztenak, ez? Arlo politena da zuzenbide konparatua. Hor Lausanne, Suitzan, ni askotan egon naiz, Instituto Suizo eta ezagutzeko, instituzio bakarra, eta nola dago hainbeste modu desberdina, da, hain aberasgarria den, ez, jakitea nola barka, barkatu, baina Lasai. Hori munduko politena da, zergaitikan azkenean relativiza el concepto de un derecho como algo absolutamente perfecto. Eta gainez, la unidad en sí mismo, imaginemos que hubiera un patrón de elaboración de la literatura, es el fin de la literatura. Bueno, sería La unidad del derecho reivindicado por muchos, jo, es mucho más fácil que haya un único sistema jurídico. Es la unidad en Qué sí va, qué misma, va, qué va, qué va. Es restar riqueza cultural. Eta azkenean, es un producto social el derecho como la literatura. Azkenean. Igual, la narratividad a la que hace todo el mundo alusión hoy en día, ¿no? Incluso se habla de la legitimidad que igual la literatura tiene ante la historia o ante el derecho, para hablar de pasados convulsos, ¿no? Porque al final todos son textos narrativos, construimos, hacemos y deshacemos. Entonces sí que tienen puntos de unión. Y bueno, konparatuaz ari garela, literatura konparatuaz, zer esango dizut, ez? Oso arlo importantea da, baina badakizu arlo hori azken urteetan krisian dago. Bai, bueno, kritikari famatu batek, Spivakek, esan zuen, literatura konparatua hil da, eta jende guztia apur bat asaldatuta, ez, geratu zen, baina zergatik esaten duzu hori? Bueno, bestearen lekuan, ezin garelako askotan jarri. Alegia, konparatuaz egiten dugunean, kanon berezi batean garatutako literaturaz ari gara, eta kanona beti botere guneetatik egiten da. Eta orduan, esaten zuen Spivakek, subalternoak hitz egin dezake. Eta erantzuna berea da, ez, bere hizkuntza ikasi behar duzu lehenengo bera ulertzeko. Ez dakit zuzenbidean hori pasatzen den ze. Zuk Lausanne aipatu duzu, eta claro, hori mendebaldea da, gure mundua da, Juanjo. Ados, ba, eurocentrismo puntu Hori da, bat, edo occidentalismo hori puntu esan nahi bat, nuen, hori esan nahi nuen. Eta, gure kasuan horregatik nazioarteko zuzenbide pribatua den, arlo estatal eta subestatal ere jakiteko nola arau horiek nondik datozte eta jakiteko nola interpretatu behar dira. Arlo publikoak, multilateralismo hori azkenean da, la ausencia de heterogeneidad. Eta hori beti azkenean. Kalte egiten dute zuzenbideari, benetan niretzako. Orduan, bai, polito da, eleganteago, esanez, 200 estatu daukate modu berdinak, arauak, adibidez, en torno a los derechos humanos. Bai, giza eskubideen, baino ez da horrela. Ez da horrela. Literaturan ez da horrela. Eta beti, bueno, nik uste dut gero eta globalizatuagoa dela mundua, baina, claro, kontua da iristea, ez? adibide poli bat. Iristea erdigunera. Baina Europa mailan bakarrik, dibortzioa, adibidez. Daude 27 modu desberdinak. Ba, adibidez, Malta edo Irlandan ez zeukaten dibortziorik. 27 modu desberdin esaten duzunean, a ber, 27 araudi desberdin esan nahi duzu. Bai. Motivos de divorcio, formulación del divorcio, derivadas del divorcio, elemento causalístico, sacramental, osea, es un laboratorio de demostración de nola den gizarte bakoitzak. Polonia nola den, zuk ezagutzen duzu ondo. Polonia ezagutzen dut, Irlanda nola den, Ba, ez dute ze ikusirik. Italia nola den, eta Espainia nola zen ere, konkordato, acuerdo con la Santa Sede. Hori marca de una manera decisiva un elemento, el del divorcio, que representa un elemento de ruptura donde el derecho tiene que buscar la convivencia en un momento tan difícil. Eta orduan, apreciar esas diferencias, comprobar de dónde vienen y lograr, que es lo que hace el derecho internacional privado, que respetando la diversidad, el reconocimiento del divorcio en terceros estados no plantee un problema. O beste ari, beitu, el talak, o, unilateral, marroquí, por poner el ejemplo de otros ámbitos. Lo tenemos que admitir aquí o no, no tiene respuestas absolutas. Como tampoco tiene un ranking en la literatura, ¿quién puede hablar de la perfección en la literatura? ¿Quién puede hablar de que tiene un dominio? De hecho, se ha hablado durante, bueno, sobre todo, bueno, la literatura comparada se inventó y se impulsó sobre todo desde literaturas fuertes como la alemana, la inglesa y la francesa. La española mucho menos. No era una literatura fuerte en el XIX, ni... Pero te quiero decir, bueno, ha sido un tema de disputa durísimo, pero bueno, si algo hemos aprendido en el siglo XXI y ya en el siglo XX es que todo es mucho más relativo de lo que parece, que los focos de poder, los departamentos, la institución académica, normativiza un tipo de canon y es la que promueve. La diferencia, por lo que estoy viendo, entre el derecho privado internacional y la literatura es, la literatura es libre, es decir, has hablado de las 27 normativas referentes al divorcio, ¿no? Literatura no tendríamos que llegar a ningún acuerdo, valdría con que la obra en cuestión fuera lo suficientemente sólida, bueno, para hacernos reflexionar, para hacernos sentir sobre, por ejemplo, una historia de divorcio, ¿no? Ahí no tiene que haber un consenso, pero sí que hay, es verdad que hay modas, ez dakit gaur egunean hain modan dagon literaturan, badago adibidez legea auzitan jartzea, edo, bueno, distopiez hitz egiten da zientzia fikzioaz, bueno, sarraskiez, eta hori dena, baina gogoratu adibidez Kafkaren El proceso, ez? 25ekoa, gizajo hori, ez? Atxilotu dute, eta ez dakit zergatik. Eta dana da absurdoa, eta dana da opakoa, edo legearen aurrean, ez? Ipuin famatu hori. Ez da sartzen legean, eta hil egiten da, baina ez du ulertu, ez? Bueno, eta obra pila bat, daude, ez? Orduan, beste maila batean, bueno, nik uste dut gai horiek segitzen dutela eternoak izaten, ez? Badu zuzenbideak alderdi bat, batzutan, beldurtu edo ez dakit, ez? Bueno, literaturak horrela antzestu du, Baina Europa mailan eta globalki berdin gertatzen zaigu, da, una especie de batalla por el relato para imponer una regulación sobre otra. Eta, lema, Europar lema hain polita da, unidos en la diversidad, ez? Ba hori gure arean, hori, ese es nuestro lema fundamental, no hay por qué romper con los elementos culturales que representa una regulación privada de las herencias, De los divorcios, de los matrimonios, de las adopciones, de la filiación, de las relaciones parentales. El derecho plasma una manera de entender la sociedad, gizartea da, Y no tiene por qué haber una normativa más o menos acorde para todo el mundo, Ez, ez. Puede haber unas bases, Hor dakau no? Ekilibrio Bai. polit bat, eta gure terminoa da orden publiko atenuado, esan ez. Ba, lehengo comentarioa, repudio. El repudio es discriminatorio porque solo lo puede realizar el varón sobre la mujer. Ez, Finlandian talak bilaterala da. Claro. Da, ez dago inongo arazorik bale, baina lehengo kausa, Adibidea. adibidea. Bai. El repudio islámico. El varón únicamente. Imaginemos que una mujer es repudiada por el varón, viene a vivir a Frantzira, eta nahi du berriro beste bikoteekin bizi berri bat hasi. Bai. Orden público atenuado. El elemento demoledor era que como rechazamos el repudio, entendíamos que esa mujer todavía estaba casada y no le permitíamos iniciar una nueva relación vital aquí. Bajo el argumento de que el derecho francés vale más que el derecho islámico que discrimina a la mujer. Tienes que pensar no jerárquicamente, sino en un elemento de equilibrio de los intereses en presencia. Bueno, hay que ¿no? comprender y ¿No? ponerse en el lugar del otro. Yo creo que ahí la literatura sí que ayuda. La experiencia que tenemos todos personal cuando viajamos a países, sobre todo, bueno, con la islamofobia que hay ahora, es de sorpresa y de comprender muchos comportamientos que son muy difíciles de abordar si no hay realmente este entendimiento. O es, bueno, has hablado de la lucha del relato, la, claro, la, el término, la expresión en sí, en Ya fin, denota, ya nos bai. retrotrae Bai. a la lucha que hemos tenido y que seguimos teniendo aquí por el relato de nuestro pasado tan convulso. Manuel Rivas, en el libro, Bai. el mejor libro del mundo, en su Bai. locura, decía que eres escritor de primera o segunda división según la lengua en que escribes. Y decía, Javier Marías era muy bueno, pero entre otras cosas, dominaba el mundo anglosajón y Que colocaba sus acabemos, obras nos está diciendo. Y colocaba sus Ah, novelas en que ese cortemos ámbito. ya. Bai. Vale, barkatu. Ah, bai. Ya Ah, tenéis vale. suficiente material.